saioaren ardatza elkarrizketa batek emango digu. Izan ere, lasai ez da ezer gertatzen izeneko liburuarekin plazaratu da Ana Malagon idazlea. Eta hementxe daukagu geurekin solaserako prest. Ana Malagon, mikroipuinak dira, bada hori generoa. Bai, bada. Askotan esaten da, ez? Zaila dela hain genero mugitzea, baina netzako nahiko naturala den generoa da, ohituta nago gauzak laburrak idaztea, orduan netzako behar bada naturalagoa da hori novela batekin hastea baino, ez? Batzutan ematen du barkamena eskatu behar dezula novela ez idazteagatik, baina netzako erresagoa da mikroipuinen formatoa. Zure lehenengo zantzuak, Urruzuno, Saria eta umetako kontu haietan sentitu genuen eta zurekin batera belaunaldiko gaur idazle handi batzuk baditugu, ez da? Baina zuk ez duzu gaurdaino argitaratu, zergatik orain behar hori? Niretzako 3 baldintza eman bartzian argitaratzeko, agian literaturari eta argitalpenen mundu honi diodan respetuagatik, ez? Lehenengo gauza izan bartzun idazten jartzea. Nahiko 3 gauza evidentea die, baina idazten jartzea modu nahiko sistematiko edo ganorazko batian. Beste alde batetik eduki behar nuen halako segurtasun bat nire buruarengan eta idazten ari nintzen hortan. Eta 3. norbaitek argitaragarri sentitzea idazten ari nintzen nua. Gaur arte ez dira beti baten bat faltatzen zen hor kombinazioan eta gaur arte ez da eman jackpot hori esaten digana, ez? Eta gerezia. Batzuta izaten zen gerezia sandia, laranja eta holako gauzek. Eta gaur arte ez da hori eman. Eta bueno, Lasai ez da ezer gertatzen du izenburua, baina gertatzen dira gauzak, zure liburu honetan. Bai. 162 gauza gertatzen dira gutxienez, ez? 162 ipuin dielako. Bai, gertatzen dira. Eta batez ere esaten diogunean gure buruari edo besteari ez dela ezer gertatzen dien gauza dira. Ez, min egiten gaituzten gauzak edo ez dakit, inporta zaizkigun gauzak gertatzen dira. Hitzaurrea Iban Zalduak egin du eta besteak beste desolazioaren kronika bat dela dio. Eta egia da mikroipuin hauetan ikusten dugun pertsona edo egilea hiritarra da, gaurkoa da, bakarrik dago hori guztia. Baina hori zer da? Ana Malagon ala 21. mende inguru hau? Nik uste eta 21. mende inguru hau dela. Ana Malagonen parte bat izan daiteke ere, bai, beti da ala ez. Baina nik uste eta jarri nahi nuen ikuspegi hori izan, 21. mendeak baldintzatu eta ezaugarri du dituen 2 gauza diela, bai bakardadea eta bai frustrazioa, ez? Nahita ezin halako bat, ez? Mendeetan eta bueno, batez ere azkeneko hamarkadetan sortzen jungean halako ilusio horiek gaur egun kontuatzen hasia gea ez diela egi izango eta ditugun bizitzak ez dira bizi nahi gainitu nahiek, ez? Eta bueno, liburuaren ipuinetan zehar oso presente dagoen zerbait da. Bakardadea, ezintasuna, bai, baina haurtzaroa ere, bai, haurtzaroa asko agertzen da zure ipui hauetan. Bai, baina haurtzaroa bai pixkat ja hasten da bakardadekin eta frustrazioarekin daukagun harreman hori, ez? Haurtzaroan hasten da, nik uste dut, esaten da beti idealizatu egiten da gauzak ilusioen aroa dela, deskubrimenduaren aroa dela, baina ere bai deskubritzen ditugun gauzak ez dira beti oso positiboak, ez? Eta orduan hasten da besteekin daukagun harremana eta harreman horrekin hasten dira gure lehenengo nahita ezinak, zen, mundua ez da guk nahiko genuko bezala, ez? Hiria da beste konstanteetako bat, eta zergatik ez, heriotza eta tanatorioa, eta horrelako lekuak. Hala ere, nuke inor beldurtu nahi, Ana, oso ipui atseginak baitira hori esan behar da. Eta uzten badiazu bat irakurriko dut, tanatorioekin zerikusia duena, ederrena titulatzen da, eta laburra da, hola dio. Momentu batean irakurriko dugu. Makilatu egin naute, ondo jantzi, itxura on bat eman, eta garrantzitsuena dena, gaur isilik nago. Ez dut hanka sartuko, ez dut besteetan bezala, inor asaldatuko duen ezer esango.
arrazoia izango dut, eta arrazoia emango didazue, nire inguruan bilduko zarete horretarako. Gaur, ni naiz tanatorio honetan ederrena zalantzari gabe, eta zuek guztiak negarrak desitxuratutako munstroak. Bueno, ikusten da, behintzat, naiz da eriotza zitzegin umorea ere badagoela. Bai, kasu honetan gaina da pixkat, tanatorioetan gertatzen zerbait ez. Hildakoak ala makillatzen dituztenean, batean bizitzan zina, baina asko ze ederragoak agertzen dian zenbait kasutan, ez? Eta bueno, pixkat horrelako kontraste bat sortzea zen, hori, hil ondoren, hil ostean, nola pertsona bat asko ze hobea izaten den, ez? Batez obituariotan eta hola, bizirik zegoenean bezala, ez? Eta, bueno, tanatoriaren lekua bihurtzen da horren honen eszenarioa. Badakit zein den zure mina. Egin behar zenuen guztia eginez izanaren sentipen hori. Ez zinela han izan, azken hatxaren momentuan, begiak ezerezean urtzerakoan. Goizean goiz alde egin zenuela, egunero bezala. Lanera, erosketetara, zereginetara, etzenuela telefonoa erantzun. Etzeniola dei galdu horri garrantzirik eman. Etzeniola garrantzirik eman egun horri ere. Etzela beste egun bat besterik. Badakit zein den zure mina. Munduaren mina delako. Denbora eten, atzera joan, eta oraina aldatu nahi eta ezinak sortzen duen min itxu, mutu, gor hori. Ze harrera auki du orain arte eta ze espero duzu Euskal Letren plaza honetan? Espero gutxi, ez dut gehiegi espero ez naiz anbiziotako pertsona bat. Harrera ona, egia esan, behintzat niri heldu zaidana eta gustatuko hitzadak ere bai, hobetzeko gauza baldin badaude, importante ditzen zait eta aldarrikatu nahi da kritikaren papera. Zer bestela batek hobetze aldea, ez, hobeto da, pagaizki egin ditunak edo hobetu ditzaken gauzak esatea. Baina momentuz hitz politak jaso ditut eta hori izan da nagusia. Amatasuna ere aipagai duzu, gainera era oso berezi batean, ez direnen eta ez dauden amekin akordatzen naiz amaren egunean. Bai. Hor elipsia handi bat dago, baina esango genuke Oteitzaren huts horietako baten moduan gauza asko dituen zerbait dela hori, ez? Bai, ez dakit, gaur egun iruditzen zait eta nire inguruan zorionez ez da inbeste ematen, baina badago amatasunaren gaur egungo ez dakit nola esan, mistifikazio bat eta bihurtu da halako ez dakit zerbait oso garrantzitsua, baina zentzu espiritualaren aldetikan zenbait emakumeengan, ez? Eta ematen du nolabait barkamena eskatu behar dezula edo justifikatu behar dezula zergatik etzean ama. Eta ama ez izateko modu asko daude, eta pixkat ama hoiekin akordatzen naiz ez dien amak eta galera bat izan duten amak. Ana, esan dugu hau duzula lehenengo argitaralpena, baina ez beza inork uste idatzi gabekoa zarenik. Interneten oso aritua zara, pioneroetako bat ere, Euskal blogosferan eta ekintzailetza digitalean, ze balantze egiten duzu horretaz? Euskaldunok ondo ari gara sarean? Bai, ez bestea baino okerro behintzat. Ez dakit zer den ondo ala gaizki ibiltzea da zentzu askotan, baina ez nuke esango halako atzerapen bat dagonik hizkuntz komunitate baten ikuspegitik beste hizkuntz askoz ere zabalduagoekin konparatuta, ez? Niretzako internetek asko eman dit, ogibide bat, besteak beste, eta bai, adibidez, ipuingintzan eta hori eman dit esparru bat lantzeko zeinbait gauza, eta liburu honen kasuan izan da halako
testeo eremu bat ikusteko era ipuine funtzionatzen zuten ala ez, ez? Orduan, asko zor diot interneti zentzu hortan. Baina balantzea nahiko positiboa da. Badaude hobetzeko gauzek, leku guztietan bezala, eta interneteko industria bat sortze aldea eman daitezke aurrera pausoak, baina hori nahiko orokorra da. Eta labur izate hau, ez zizun internetek ekarriko? Ez dakit zer datorren lehenengo. Ez dakit betan nire idazkera, nire idazkeran nahiko, nire e-mailak ere oso laburak izaten dira beste batzuekin konparatuta, edo nire idazteko moduan nahiko zehatza da orokorrean. Agian gehiago datorkit publizitatean ibilitakoa naiz, eta hor badago lekuaren litza bat, ez? Daukazu galako folieto batean, daukazu oso leku gutxi produktu bat edo mezua sartzeko edo edoze gauza saltzeko, ez? Eta agian gehiago izan da hura, nire aurreko lanbide hura oraingoa baino, interneteko jarduera baino. Baina bai, internetek eta pantaila batek ezartzen dituela irakurketaren baldintza batzuk eta bideratzen dutela gehiago testu laburreta. Ederki, Ana Malagon, lasai ez da ezer gertatzen du izenburu zure liburuak esan bezala eta elkarretxean aurkitu ahal izango duzu. Baina, joan aurretik azken galdera bat izan ere erreportajea dator orain, izan azara sekula literatura eskola batean. Uste alduzu ikas litekeenik idazten? Eskola batean ez, baina ikastaro moduko batean bai egon nintzen tailer batean. Eta probetxuzkoa izan zitzaizun? Bai, batez ere momentu hartan izan zen pixkat berriro hartzeko idazteko ohitura. Izen bazien zenbait urte utzita neukala fikzioa idaztearena eta izan zen berreskuratzeko edo xixatzeko modu bat. Beraz, aldekoa zara nolabait? Bai, baina agian ez dakit zenbateaino irakatsi daiteken, ezer, jasan. Baina bintzat, xixatzeko balio izate dute. Ederki Ana Malagon, eskerrik asko.